Ohi bezala, argia sariak banatu dira gaur Lasarteko Txitxardin Beltza jatetxean. Sarien 19. edizioan, Euskal Komunikazio eta Kultura arloko jende ugari bildu da beste behin ere. Eta bazkal aurrean, berriketa eta hizketarako parada izan dute bertara joandako lagunek. Bazkaritan elkarrekin ikusi ahal izan dira politika, kultura eta gizarteko pertsona eta eragileak. Otordu gozoaren ondoren, kafearekin batera giro honean hasi da sarien banaketa. Argiak eta antzak sortutakoa. Lehenago ordea, Xabier Letona argiako zuzendariak hitz egin du eta egungo egoera politiko nahasia izan du izpide. Horretaz gain, komunikazioaren sektorean kuantifikatu gabeko krisi bat dagoela azaldu du. Bereziki prentsaren esparruan. Krisiaren gainean, komunikazioaren sektorean kuantifikatu gabeko krisi bat bada, eta bereziki prentsaren esparruan. Interneteko sareko argia saria izan da lehena ematen. Euskarazko Wikipedia jaso du saria, eta Mikel Iturbe, Julen Gomez eta Unai Fernandez de Boroño izan dira saria jasotzen. Eskerrik beroenak, ba, lehenik zatea, ba, Baskaria odalo guri Wikipedia lan egiteatik eman digutenia ia gauza bakarra. Eta horregatik, ba, sarionek badu garrantzia guretzat. Gui gurok etorri gara, baina bagara asko, bertan lanean ari garenak. Prentsa idatziaren atalean, euskarazko egunkarietan ibilbide oparoa egin duen Imanol Muruari eman diote saria. Imanol Murua Uria. Kardian lan egindako garaiak ekarri ditu gogora. Privilegiatu izan nintzen eta izugarri ikasi nuen orduan. Ikasi nuen, ba, idazten deun lerro bakoitzari garrantzia ematen, merezi duen garrantzia hori ematen, talde horrek ez zuen sinisten munduko honen azanik, baina sinistetan zeukan munduko honen izaten saiatu bertzala. Publizitatean, Miren Azkarateri egokitu zaio saria jasotzea. Hizkuntza politikarako sailburu ordetzak egindako euskarazko komunikabideak behar duzuna eta askoz gehiago kanpainaren gati. Garai berriak ditugulako, gizarte berria, gizon emakume berriak eta gazteri berria. Ni gazten itzala kantatzen genuen gugare euskadiko gazteri berria. Gu orain ez gara gazte, baina zorionez gaur badugu gazteri berria. Telebista atalean, Mihi Luze programa jaso du aurtengo saria. Kiki Amonarez eta Iaski Zerranok aurkezturiko lehiaketako lankide guztiak izan dira bertan. Eta argi erakutsi dute, umorea zutela bidela. Orduak eta orduak mezuak idazten den dabiltza, tekuak, irudiak bilatu, publiko handot tratatu, lehiakideak bilatu, denetik hori guztia egiten du ekiponek, eta horregatik, ni emozionatu egiten ez, horrelakotan esaten ez, horrelako ekipo batekin goguan mati ikusten ez, konkistatzen azteko ez, baina bueno, Hela zai bai, horrelako egin sortzen dira. Irratiaren atalean, Arratsalderokoa saioak eraman du saria. Tere Beloki, Nekane Peñagarikano eta Arantxa Iturbe, zuzeneko saioa eginez agertu dira jendaurrera. Zuzenean ematen ari gara, une honetan, sari banak eta Euskadi Irratian, eta sarituen izenak esan, saritu ez zorionak eman, eta sariagatik eskerrak emateko daudena batera, bueno, egia esan, lanen harrapatu gaitu, egia da, ez dugula, behin bakarrik esan jendaurrean gustora egiten dugula guk lana. Ez genekin ezen hori hainbestetan eta hain agerian esateak egoera osortuko zigunek, alegia, saria ere lanean ari garen bitartean hartzea. Ez beti, baina askotan argiak merezimenduzko saria eman ohi du. Aurten, Emilio López Alan omendu nahi izan da, euskarazko komunikabideetan duen estimuagatik eta urtez urte landutako artikulu eta liburu mamitsuengatik. Sarituak eskerona erakusteaz gain, euskarazko komunikazioaren arloan aurrera jarraitzeko beharra azpimarratu du. Gaitasunarekin idazle askoren izenean kazetariei. Kazetariei eta zendako zen eta hori Euskal Herrian adierazpen askatasunerako alorrak sortu dituzue. Eta horren gogoratu izan den bezala, perilean, langiarrean eta askotan larrotik ordaindu zen egin duzuenako. Saritu guztien argazkiarekin amaitu da ekitaldia, baina
baina euskarazko komunikabideen festa iluntzera arte luzatu da.